ondo. Orain arte ikusi dugu interakzioa partikula bakar batekin, baina kargaturiko partikula asko baldin baditut mugimenduan, partikula negatibo asko baldin baditut, elektroi asko baldin baditut, korronte elektrikoa aukiko dut. Hortaz, partikula bati eragiten badio eremu magnetiko baten barruan mugimenduan egoteak, partikula askori ere bai. Eta partikula asko nondik eraten ditugu? Hari batetik. Hortaz, hari batek jasango du indar bat eremu magnetiko baten barruan egotagatik. Zein indar? Ikusiko dut. Vale? Hari baten barruan begiratzen badugu, partikula asko ditugu mugimenduan eta partikula bakar bati gertatzen zaion aztertzen badugu, gero partikula bakar bati gertatzen zaion aztertzen badugu, partikula bakar bati zer gertatuko zaio? Hau, bider, partikula bakar bati. Vale, badakigu intentsitatea badela hori, hortaz, intentsitatea izan dezakegu badela zer? Edo deku izan daiteke, deku, karga hori izango da, intentsitatea, bider denboraren diferentzial hori. Eta abiadura badakigu hau dela, espazioa zeti denbora. Eta kable horrek luzer bat eukiko du, hortaz, abiadura eta posizio vektore hori noruntza doan eta zein puntutan dagoen erlazionatuta egongo dira. Orduan, V dl dt dela jakin da, matematika pizka bat egingo dugu. Venga! Karga, baina karga zer da? Intentsitatea, bider, denbora. Biderkak eta eskalarra zerekin, abiadura, baina esan dezakegu abiadura badela espazioa zeti denbora. Biderkak eta vektoriala eremu magnetikoaren intentsitatea. Hau eta hau baldin badoaz, ateratzen duguna bada I, TL, bider, B izango dela partikula bakar bati gertatzen zaiona hari baten barruan. Baina hari osoa jasaten duen indarra jakiteko, eukiko dugu indarra izango dela intentsitatea, bider L, bider B. Orduan, zer gertatuko zaio eremu magnetiko baten barruan dagoen hari bati, intentsitaterik ez badau, zero izango da indarra, eta eskubiko eskuaren erregela jarraituta, intentsitatea aruntza badoa, abiadura gora, eremua kanpora, aruntza joango da indarra, tolestuko da haria aruntza, eta gure abiadura beruntza batin bada, eremua kanporantza, ateratzen da indarra aruntza da, eta tolestuko zaigu onuntza gure haria. Vale? Orduan, hari batek jasaten duena eremu magnetiko baten barruan tolestu egingo da. Venga, ánimo!